Gaur Euskaltelen aurrean gaude erakunde publikoak diru publikoarekin sortu eta gero kapitalari saldu zioten enpresaren aurrean. Berriro diogu industria eta ekonomia politika gidatuko dituen gobernua behar dugu. Industria politika egiteko tresna ere badugu. Funts soberanoa, beraz politika, industrial aktiboa eta inbertsio publikoa herri honetako industriak inoiz galdu behar ez duen lekua berreskuratu dezan.